Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, Añetorri. Eskerrik asko. Kaixo. Bueno, Estibaliz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bihar estreinatuko da hemengo zinema aretoetan zure pelikula. Zer zaude, urduri zaude, desiatzen zaude? Denetarik nago. Badara matzagu olako periplo bat, pelikula pixkat promozionatzen eta ja gerturatzen hasten da momentua, benetazko momentua, pelikulak egiten ditugu publikoarekin partekatzeko, eta gaude nekatuta, pozik, gainezka, emozioz gainezka, eta irrikitan, noski. Bueno, 20.000 espezies de abejas zinemaldietan asko gustatu da, asko gustatzen ari da. Publiko handiari ere gustatuko zaio? Ba, hori da bihartik aurrera deskubrituko duguna. Espero dut baietz. Espero dugu baietz. Zuk askotan ikusiko zenuen, ez da? Honezkero zenbat aldiz ikusiko zure pelikula? Asko. Muntaian ari zara etengabean material guztitik pasatzen, gauzak frogatzen. Gauzak aldatzen, ez? Gauzak aldatzen, beste gauza batzu frogatzen. Bai. Pasatzen jatzu ikusiala, beti nahi duzula zer aldatu. Bai. Oraindik ere bai? Bai. Baina esaten dute hori pelikula bat ez dela bukatzen, baizik eta abandonatu egiten dela. Momentu batean. Eskerrak heltzen dela data bat, ez? Horrako bukatu behar duzu, eta bueno, hor ja, badakizu, bai. sartu beharrekoa sartuta egon behar dela. Bai, eta gure data hori Berlin izan zen, ez? Berlinale. Esan zigutenean, sail ofizialean aukeratuta geundela, justo muntaia bukatu berria geneukan, eta, bueno, esan edete, bertso hori bidali genuen Berlinera, baino bi hilabete besterik ez zitzaizkigun falta, gainontzeko postprodukzio guztia egiteko, ez? Berlinera heldu ahal izateko, eta kolorea, soinua, efektuak, eta hori guztia egin behar izan genuen, baino azeleragailua jarrita tope. Bai. Ba, hitz egin ezagun pelikulaz. Pelikulako protagonista 8 urteko haur trans bat da. Abia puntu horretatik abiatuta, ze kontatzen du pelikulak? Ba, kontatzen du familia oso baten transitoa, ez edo transformazioa. Azkenean, familia sistema bat da, eta sistema batean pieza bat mugitu edo aldatu egiten denean, sistema osoak mugitu eta berregokitu behar da, eta pixkat horri buruz doa pelikulaz, egindako elkarrizketetatik atera nuen gauzarik interesgarrienetarikoa zen, esaten zidatenean gurasoek zirela euren semeak edo alabak transito bat egin zutenak, baizik eta beraiek, ez? Gurasoak, familiak, euren begiradak aldatu behar izan zituztelako, eta hori oso interesgarria iruditu zitzaidan, ze hitz egiten digu ere, gizarte gurasoei hitz egiten zioten moduan, guri gizarteari ere interpelatu egiten gaituelako. Eta beraz, hori, familia harreman baten transformazioaren historia da, non izango dugun ama, Patricia López Arnaiz aktoresak gorpuztua, 3 seme alaba, amama eta izeba mama, ez? Eta 3 seme alaba horietatik, gazteena, txikiena, 8 urte ditu, eta Aitor deitzen dute, etengabe, baina beraz da izen horrekin eroso sentitzen, eta uda honetan egingo du bere bidea familiaren aurrean bere burua sentitzen duen bezala aurkezteko. Eta esan diguzu sistema horrek nolabaiteko eraldaketa bat bizitzen duela, ez da? Oztopoak topatuko ditu aur horrek sistema hori aldatzeko? Noski, bestela ez legoke historiarik, ez? Baina oztopoak ez dira, batzutan ez dira ainagerikoak, ez? Ez dira oztopo edo gatazka edo konflikto zertan dramatiko intensoak izan, sakonak izateko, ez? Eta ez da bera bakarrik ere oztopoak topatuko dituenak, baizik eta baita ere bere amak, bere bilbidean, ez? Nolabait historia hasten da ama eta ume honen artean, elkarri begiratzen diote, baina ez dute elkarri ikusten, eta pelikula hasten da horrela, baina momentu batean harremana hautsi egingo da nolabait, bakoitzak has dezan bere bidea, bakoitzak behar dituen gauzak ebasteko eta ulertzeko, eta beraz izango dute aukera bideo hau egin eta gero beste modu batean eta beste toki batetik elkarri begiratzeko, ez? Erle hau guztien eztiaren oinarria sustraia, ekai ondarrutarraren eriotzean oinarritzen da, ez da? Zuk nola jaso zenuen berri hori? Nik
esango nuke euskal gizarte guztiarentzat izan zela kriston astindua, ez? Eta bai pentsatzen dut, hortik aurrera gertatu zela zerbait, tamalez horrela izan behar izan zuen, ez? Baina berak bai esaten zuen, utzitako gutun batean, erabaki hori egiten zuela, bere egoeran zeuden gazte eta umen errealitateak ikustarazteko. Ze egia da 2018an ez geundela gaur egun, eskenatokian, gaur egun uste dut, ja egin dela lan bat, ez behar bestekoa akaso, baino bai egin dira hainbat aurrera pausu non gizartearen parte handi batek ezagutzen du behintzat errealitate hau eta geure imaginarioetan hasi dela toki bat topatzen, ez? Eta niri astindu ederra eman zidan hau ere, eta horrek bultzatu ninduen naizen elkartera gerturatzera eta familiekin hasi nuen oso luzea izan zen elkarrizketa eta dokumentazio fase bat. Eta beraiek lagundu dizute, pelikula zuzentzen eta gidoia idazten, ze gidoia ere zuk idatzi duzu, eta hor informazio asko bildu beharko zenuen? Bai, haiek eskaini zidatena izan zen, euren bizitzetako prozesu hauen puskak edo puska erraldoiak ez, baina euren intimitatea konpartitu zuten nirekin, eta ez dakit, igual 30 familiekin edo elkarrizketatu nintzen denbora horretan guztian, eta bakoitzetik ateratzen joan nintzen, niri, gauza asko, ez? Gauza edo egoera edo ume hauek adierazitako esaldi edo hausnarketa jakinak joan nintzen biltzen eta antolatzen relatuan, ez? Eta gero bestetik, nik ere, klaro, azkenean generoaren inguruko hausnarketa bat da, eta horretan ere, nik kezkatzen nauen gai bat da, eta hainbatetan jorratu izan dudana, beraz, gero izan nuen ere, nire erronka pertsonala, hor, zergatik gai honek interpelatzen ninduen hainbeste hausnartzeko, eta zer nahi nuen nik ere hor jarri, bereziki amaren pertsonaiaren inguruan, ez? Eta Bilbon emanaldi berezi bat ere egintzen duten, trans eskubideen aldeko elkarteekin, nola joan zen hori? Oso hunkigarria izan zen, ze justo trans identitateen ikustaratzearen aldeko eguna, nazioarteko eguna ospatzen zen, eta antolatu genuen aurre estreinaldi txiki bat, justen zuzen, familia hauek guztiak, niretzatain importanteak izan zirenak, gonbidatzeko eta ikusteko izan zen prozesu luze honen emaitza, eta hunkigarria izan zen oso jasotzea euren harrera, esperientzia eta bizipena pelikula ikustearekin. Lehen aipatu dugu Berlingo estreinaldia, ezta? Bertan urrezko hartza irabazi zenuen pelikula... Zilarrezkoa. Zilarrezko hartza? Sofiarentzat. Zilarrezko hartza, hori da, zilarrezko hartza. Nola oroitzen duzu momentu hori, orain aste batzu pasata? Osea, izan zen, azaldu ezina. Oso imponentea, aldi berean, hunkigarria, gertukoa, haundia, ezustekoa, jaso genuen, txalo zaparrada hori gogoratuko dut betiko, ez? Izan zen oso momentu berezia, lehenengo proiekzioarekin, eta gero jatorri zen saria, eta ja horrek hartu gintuzten gudanok oso... Ezken nola... bertara heltzea, ez? Hor, hautatu izatia iazan sari bat, eta batean ja saria be eraman dozue. Bai, eta uste dugu ere hor bazegoela, ez dakit zegoen edo ez, baino emaitza da azkenean ere izugarrizko fokoa jarri sari honek, izugarrizko fokoa jarri diola pelikulari adibidez nazioarte mailan, eta noski hemen ere ez. Orain errazago izango da distribuzioa eta guzti hori, ez? Bai. Genean tensio gehiago emango dio pelikulari. Bai, publikora heltzeko zubitxo bat eta bultzada da. Gogoratuko dugu, Berlinen zilarrezko hartza Sofia Oterok nola jaso zuen begira. Goes to Sofia Otero for her role in Ventimiglia Especias de Abejas. A mis padres
mi padre, Fernando Otero, el mejor del mundo entero. A mi madre, que la quiero con locura. A mis hermanos. Anaistén, que es la asociación que yo vengo. 20,000 species of bees by Estibalis Oresola Solaguren. There, as we are very proud of having brought also to La Berlinale the Basque language, it's a pleasure to receive also these flowers, which means diversity. Aizu, eta ze profesionaltasunekin jaso zuen saria, eh? Eske profesional handia da. Askotan uste dugu igual umeek egiten dutena kamera baten aurrean dela jolastu, eta ez da bakarrik hori, ez? Jolasteaz gain gauza asko egin ditu Sofiak, ez bakarrik nik ikusi dut bere ibilbidea errodajearen 7 astetan zehar, eta ikusi dut nola azten zijoan aktoresa moduan, eta hainbeste gauza zurgatzen eta teknika eta gainontzeko aktoresen gandik ikasten. Baina berarentzako gorra izango zen, horren beste ordu setean egotea, rodajean egotea, eta itxarotea bere momentua, eta... Bera pozik. Disfrutatzen. Bera pozik eta gu posten, zen abaritzen zen berehala, rodajera zetorrenean ja nabaritzen zen energia igotzen zala, eta ezke zen, bera zen, bai. Eta Berlinen saria bakarrik ez, Malagan ere bai, Hong Kongen ere bai, ez da? Dena den saririk onena zer izango da orain, Estibaliz? Publikoak pelikula ikustea? Ba, bai. Bueno, pelikula bera bukatu eta estreinatzea ja guretzat arrakasta profesionala eta pertsonala da, ze askotan zenbat proiektu ez dira bidetik geratzen, eta azkenean ez da bultzatu ez direlako edo energia jarri zaielako, baizik eta batzutan ez direlako ateratzen, ez? Eta ja egitea, bukatzea eta are gehiago ja estreinatzea orain da... Kristelakoa da. Bai. Zuk ikusiko duzu berri zinetan orain? Ba, segurazki egunen baten... Aurkezpenak eta egin beharko dituzu, ez? Hori bai. Bai, eta igual guztietan ez, baina seguro batzuetan geratuko naizela baita ere. Oso polita da ikustea ere publikoa nola arnastu egiten duen pelikularekin batera, eta ikustaldi bakoitza gainera ezberdina da, ez? Bukatzen danean zai gertatzen da, ez? Txaloa jotze dituzten edo ez, edalako kontuak, ez? Bueno, gu ere ikusteko desiatzen gaude, 20.000 especies de abejas pelikula bihar estrenatuko da gure zine aretoetan, ikusiko dugu trailerra? Hoxe, zoragarria. Soy así. Así como, cariño. Si Dios nos ha hecho perfectos. Quería hablarte de Héctor. Yo arriba en las colmenas lo veo bien. Me basta con que te sientes a hablar con él. Y si no, siempre puedes hacer como tu madre. Mira para otro lado. Nico, ¿tú crees que cuando estaba en la tripa de Ama algo salió mal? ¿Qué preguntas son esas? Eta orain 3 buelta emango dizkiogu zuari, desioak bota aurretik. Que ese niño está muy confundido. Deja de estar confundido, Ama, que tiene 8 años. De verdad, ¿no entiendes eso? Tiene 8 años, es un niño con una sensibilidad especial que está explorando, no está confundido. Todas habláis y es muy fácil opinar, pero la que tiene 3 hijos soy yo. Viena dormiñe batera. Lagundu nahi dizuet bestekez. Gogoratu, bihar estreinatzen da zinema aretoetan, eta denok aukera dugu ikustera joateko 20.000 especies de abejas euskal aktoreak protagonista. Asko daude, Ane Gabarai, Itziar Lazkano, Martxelo Rubio, beste. Gustora zaudet denen lanarekin? Ezin gustorago eta eskertuagoa, ez? Proiektu honek eskatzen zuen, edo nik nahi nuen behintzat modu batean lan egin, interpretazioen aldetik, eta haien esku zabaltasuna metodo honetara sartzeko izan da erabatekoa, eta oso giro polita, ederra sortu zen guztien artean, eta pentsatu edo amestu nezaken interpretaziorik bikainenak lortu ditut.